Bueno, a ver, teorian bagaude zuzenean, entzuten garen, betiko gauza. Por favor, espere, no, vete a la mierda, mesedez, así. Perro da bitartean, jaitsiko dut pizkat honen volumena, porque gutxiko nau muy loco. Ajustes. Vale. A ver, así den. ¿Cómo me cago en tal? Vale, a ver, kargatzen dago. Dut pizkat honen volumena, porque gutxiko nau muy loco. Vale, entzuten denez, ba, txakurra iziltzen danean, hasiko gara, badakizu nolakoa den nire txakurra, justo momentu egokienean agurtu behar dizu, bitartean botako dugu Facebooketik eta Twitterretik, hemendik dagoen, bueno, Facebooketik botako dugu hola, uste dut ere jabide batez jarri aldela kanaleko presentazioan zuzena, ez dakit zergatik ezagun egiten zait. A ver, uste nuen baietz. Bueno, berdin dago. Gestor de vídeos. En directo, eta hemen gaude zuzenean, botako dugu ere bideoaren enlazea Facebooketik. Facebookean botatzen gaude, pazientzia pizka bat mesedez lagunak, hemen gaudela propaganda egiten. Plok. Bai, bota da ja automatikoa. Eta bada espada hemen ere, utziko dut hau. Control C, Control V, tweet. Eta betikoa, tweeta mugikorraren bidez, konprobatuko dut. Eta komentarioak, bueno, YouTubetik zuzenean konprobatuko ditut. Beraz, primeran, pasatuko gara beste eszenara. Horriko ziko duzue, jokoaren menua. Ze zaila zen asmatxa baietz. Eta nik jokoa maximizatuko dut. No, gracias. Bueno, hau da jokoa, hau da menua, eta zertan datza jokoa, bueno, jokoa prestatutan eukan pokarreko jogurako, baina, bueno. Jokoa hau datzan, oso bakarra da, gure bideojoko enpresa propioa sortzea. Ikusten duzuenez, hasieran garaje batetan gaude, esplot ordena ondo ikustea. Bai, kaina naiz, ondo kalkulatu dut. Primeran. Bueno, gauza da gure bideojoko enterpresa sortzea. Kasu honetan garajean hasi egiten gara, eta gero pizkanaka hobetuz joango gara, vale? Beraz, pazientzia eta maitasun askorekin. Así que, bienvenido aquí, testigos, en este simulador de empresas. Has viajado en el tiempo para comenzar tu propia compañía desarrolladora de videojuegos al comienzo del nacimiento de la revolución de los PCs en los próximos... Punto. En los próximos años podrás crear la empresa de tus sueños, vender los mejores juegos, ganar fans y convertirte en el líder del mercado. Antes de empezar deberás poner nombre a tu empresa. Nombre de la compañía. Euskal Herria Industries, ze moderno. Indust. Mutila gara eta Lobute izenekoa, eskerrik asko. Eta hori se verá. Desbloquear pistas. Como has jugado el juego antes, puedes elegir usar todas las pistas desbloqueadas anteriormente en esta nueva partida. ¿Te gustaría importar todas las sugerencias adquiridas en este juego? No. Beste erraza izango litzateke. Ole, nola altu duen fondoa.
Eta hemen gaude, gu gara, gure gara joa, konpondu behar du hau. Eta hemen deko gure pertsonaia, kasu honetan, joko hasi barko galera sortzen. A ver, se deko gun temas, mazmorra, cyberpunk, joder, hombres lobo espacial, Augusto 87 eta ere. Mazmorra, rol, plataforma PC eta dituko dugu ja lehenengo joko honetariko historiako lehenengo honetarikoena, Dragones y mazmorras, así de claro. Siguiente. Gráficos 2D, mesedes, o sea, gutxienez. Eta horazten gara gure dirua, gure pertsonaia hasiko da lanean, eta hor ikusiko zuen nola bai teknologia puntuak, bai diseinua, bai pujak eta investigazio puntuak gora egiten dute, eta gero guk hoiekin hobetuz joango gara, enpresa eta gauzak investigatzen, bale? Hau garrantzitsua, eta hau be garrantzitsua dena. Así de simple. Dena garrantzitsua da Dragones y mazmorras zen. Ai, barkatu. Hilo ordu laurden bekoarekin hitz egiten egarri ematen dau. A ver, urrengo puntua. Inteligencia artificiala. Vale. Diseño de nivel. Noski. Diálogos. Noski. Ok. Eta horan, bitartean joko asko sortuko ditugu, vale? Eta gure helburua da hori. Munduko interpresa hoberenekoa. Diseño de mundo garrantzitsua da, grafikoak ere, eta musika, zuek ez usteare, musika hon bat asko egiten du. Jakin dezazuen, joko hau indie bat dela, enpresa ez dut gogoratzen penaz. Orain ikusten duzue terminal agertzen zaidala, baina hobeto bug gabe amaitza jokoa. Bizkat espimitu alduzue, dirua badeko zue, bia hobetzen duen, eta hor amaituko dugu hortxe, eta Dragones y mazmorras está listo. Hor lortzen dugu, nuevo tema, nuevo combo, eta bueno, orain hau da sumarioa, nola joaten garen gauzako betzen. Eta orain jokoa aterako dugu merkatura. Eta kritika, kontuz kritikekin, ja txartu azten gara. Me cago en la leche. Ni bueno ni malo. Pumba, bi oste emango dizkizuet, Poco inspirado. Me cago en... Se queda un poco corto. Bi oste emango dizkizuet guzti. Es Dragones y mazmorras. Nah, ondo... General Reporter juego hau da... General Reporter juego egiten duena da... Informazioa batu jakiteko... Nola... hobetu jokoak eta bar. Dragones y mazmorras ha tenido tanto éxito que ahora tenemos 11 fans, primeran. Hori hona da. Hor guaz aldi berean investigazio puntuak lortzen, reporter juego nuestro análisis mazmorra y rol es una combinación muy buena. Banekin, inteligencia artificial parece no ser muy importante para este tipo de juegos y jugabilidad parece ser muy importante. Inteligencia artificial niko beto esan desango nuke garrantzitsua dela. Investigar. Zer egin dezake, bueno, investigatu gai berriak, motore personalizatuak eta bar. Baina, bueno, hau aurrerako. Sortu joko berria. Dituko dugu Stargate, Star Trek ez, Stargate. Izango da espaziala eta izango da akzioa eta pezerako, mesedes. Bidetan eta hasiko gara. Ja, urrengo jokoa... Hemen ikusten duzunez, agertzen da fanak eta astea eta... Osa, urtea, astea... Eta... Osa, urtea, hilabetea eta astea... Zenbat diru... Gure... Salmentan dekon jokoa, zenbat saltzen diren... Nahiko ondo doa salmentatan... Zein joko investigatzen ari gauden... Gure puntuak, diálogos, diseño e inteligencia... Ok... Gero, hor, bueno, ikusten duzunez menuan kauza ezberdinak agertzen dira, gero pizkanaka salduko ditugunak. Vale, gráficos 2D, sonidos basados en 5K. Gure kotxea hemen, hor, ondo gordeta, bada espada. Ez lapurtzeko inor, bestela. Hor, pulitza tipoa jokoa, mesedez. Dragones y mazmorras ha generado 59.000 en ventas. Ondo eruditzen zait.
Ez dakit gehiago kostatu zaigun, baina bueno. Hor, bukatuko dugu. Eta, ea zer esatu nuen kritika honetaz. Errekorran lortu ditugu, vale, bota jokoa. Han llegado las críticas, a ver. Oye, venga, Mercedes, Bueno. Vale. Hondo. Ish, me cago en... Boss bat. Bueno, ez dago esan ez txarto. Bueno, crear nuevo juego argi. Historia de juegos ikusteko zein joko sortuta ditugun, investigazioak egiteko eta joko baten hori informazio batzeko ea bona den, ez den ona eta bar eta bar. Gero ikusten duzuenez, ba, notiziak joko eta denbora aurrera doala, ba, agertzen doazte plataforma berriak eta bar. Eta gero joan beharko gara lizentziak erosi, plataforma dietarako jokoak sortu alizateko eta alakoak. Reporte del juego. A ver, espacial y acción es una combinación muy buena. Diálogos parece ser nada importante. Coincidencia, plataforma, género, acción buenas. Horrek posten now. Investigar. Motor de juegos personalizado, nuevo tema. Diseñar juegos. Historia alternativa, comedia. Diseñar juegos argita garbi. Bada que eso se sortuko dugun urraitxe bertan, ezta? Horrekin lortzen ditugu, ba, ideia berriak edo joko berriak sortzeko, adibidez. Ai, askura daukadala buruan. Zela handua, investigación completada, vale. Crea nuevo juego. Hirugarrena, historian hirugarrena. Game Dev Ticon. Escoger tema. Diseñar juegos, elegir género, simulazioa, plataforma, PSA. Urrengokoa. Venga, horazten gara ya gure jokoa sortuz. Los rumores de la compañía japonesa Nivento, guiño codo codo, planea lanzar su propia consola casera. Nivento, guiño codo codo, es conocida por el éxito arcade Donkey King, guiño codo codo. Imaginatu dezakezue. Hore egiten da, copyright eta alakoak, ba, enpresa ezberdinek ez eskatzeko argita garbi. Muchos expertos de la industria dudan de que las videoconsolas caseras tengan éxito, pero estamos ansiosos por ver con qué nos sorprende Nivento. Nintendo. Juego retirado del mercado, 700 rota marmilla y aberta me camilla. Primeran, Stargate. Inteligencia, bueno. Ahora chico dugu momentus. Lau, o sea, lau. Ah, ez dauka asko, hobetu beharko dugu. Ok. Ea zeruko litzen zaizun lagun, me cago en la leche. Hobetu behar dugula jokoa. Bueno, amairu bederatzi, ez dago txarto. Bujak sortu, sakondu, konpondu, eta ea zeu zer gertzen. Hemen bizte bat diseiñoen lortzen duzun, hor. Vale, diseño, bat diseiñoen, mesedes, ez, bai, ez. Bug berri bat, Nivento. Hoy Nivento ha confirmado los recientes rumores y ha anunciado sus plazos de lanzar la nueva consola doméstica llamada TES. A principios del año que viene la consola posee juegos en cartuchos y un controlador con diseño único. Primera nire ditzen zain, Nivento. Hor utxiko dugu. Eta ea zer esaten duen... Menor guaz nivelak igotzen eta hauek, ba, bueno, gero eta hobeagoak, hobeto, gero eta joko hobeagoak lortuko ditugu. Hori argi eta garbi. Eta kritika del juego. A ver... Benetan! Txarto hasi dira nirekin, broi hauek, me cago en tal. Los hemos visto mejores. Bi hostia pare nahi dituzu. Nire bideojoakak direra, kabroi. Bueno. 4,75 luze. Ia gaindituta. Epa ez, hau ez. Generar reporte del juego eta seleccionar. Hor... Hostia, 2000 lortu ditu hor dida batetan.
Contrato labor, acabo de terminar Game Dev Ticon y estoy impresionado por tu talento. Estoy en contratación, vale. Ahorita, bueno, con nuestro análisis post lanzamiento, diseño de juegos en simulación es una combinación muy buena, jugabilidad parece ser muy importante. Coincide plataforma, género, simulación, PC, muy buena, ok. Kontratuena dira kontratu bereziak nun diru ematen dizute eta zuk lortzen baduzu kontratu hori egitea diru hori ematen dizute, besterik gabe. Momentuz ez dituko hartuko, ez ditulako behar eta investigar motor de juego personalizado. Horrekin ja gure motor grafiko propioak sortu ahal izango ditugu, bideojokoak hobetzeko eta orduan, ja gure gama pizko bat motore hori duen gauzetara konkretatu ahal izango ditugu. Eta ez hor guztiren investigación completada, primeran. Eta orain, crear nuevo juego. Cyberpunk Far Cry sortuko dugu, bai. Acción, escoger plataforma, join. Far Cry Blood Dragon. Escoger plataforma, PC. Eta urrengokoa. Eta comenzar desarrollo. Bueno, guaz momentu solan. Eta ea zer ateratzen duen, 2006 ez doa txarto, Gaurrerago propaganda izango dugu egin, eta beste hainbat gauza, adibidez, eiruko esalako jai bat da gortik, nun karrial izango dugun gure estanda, gure jokoekin, eta bar, eta lakoak. Baitu, ez doa txarto, gauza ondo doa. Diseño de mundo, vale, ok. Zazpi iru, grafikoki hobeto doa teknologikoki baino. Horrek esan nahi du segurazki gure lehenengo langile teknologian zentratuko dala. Segurazki, Aurora, kamara, a ver. Beste bug bat, solventatua. Vale. Eta amaituko dugu jokoa. Ea zer esaten duen, behitu orain ja ikusten duzun hor bat batean, plaf. Nivel guztiak igota, primeran, aurrengoko joka hobeago, nueva investigación, sonido mono, hostia, kontuz. El mono, el duda, han llegado las primeras críticas del Far Cry Blood Dragon. Eta bat batean nota, bueno, peculiar, pero bueno. Ez doa txarto, 6 bat. Beste 6 bat. A ver. Boss bat, bueno. Hau pizkat hobeago doa, Kritika asko afektatzen du gero salmentetan. Flipatuko duzu, figatzen bazarete. Flipantea izango da, benetan. Osea, hau adibidez pizkat hobeto salduko du. Bitu, 4.000 lehenengo astean. Osea, pasaba da batxuta nola Cyberpunk y es una combinación de diseño y un mundo parece ser importante, gráfico parece ser muy importante. Es lógico aquí. Investigar. Sonido mono. Ya, mesedes. Soinua sartu behar dugula gure bideojokoetan. Heldu berda soinuaren garaia. Ia 1000 heltzen garen. Investigar, nuevo tema. Aviones. Primeran etorriko zaigu gainera. Combat Flight Simulation sortuko dugu. Adibidez, okurritzen zait. Windowsena da, baina bueno. Microsoften abarkatu, Windowsena ez Microsoften. Rekord de ventas, 1000 etara. Zuek flipatzeko nola kritika afektatzen duen. Gran nuevo juego. Combat Fly Simulator. Escoger tema. Aviones. Género. Simulazioa eta plataforma. Dakizuena ez PC-roa naiz, beraz PC-ra botako gara. Eta horazten gara gure lana. Eta segurazki
joko hau hobeagoa izango da besteak baino, ja teknologia bigarren nivelera igota nabarituko dugula, fijo gainera. Blue Dragon aterkendu da eta 75.000, bueno, ez dago txarto, ez dago batere txarto. Dialogoak hobetuko ditugu, ez dut ustezko beharko dinek, baina bueno, hobetuko ditugu da espada. Grafikoki ordua, ez da batere txarto, hor lortu ditugu hor 2 puntu. Ok, eta hor jarraitzen du, pipa, hau asko sobeto doa, 14, 15, bueno. Ya lortzen dugun hor pizkatu betxa teknologia. Las cifras de venta sobrepasan con las expectativas, vale, tal y como he dicho un cliente, me encanta el juego tal. Posta sola. Ahora, Amairu eta Masei, primeran. Gainera diruz pizkat eskaz gaude ja, nuevo rekord, primeran, botako dugu ja jokoa, hasiko gara gure ezin dugu oraindik, bale? Ea zer esaten duen kritika. 10 hori gustatu zaite. 7, bueno, 6. Hau ondo doa, 6, ez dago txarto, mostra potencial. O sea, 6an, bueno, nota igotzen goaz, ez doa txarto. Generar reporte de juego, seleccionar. Hostia. Irumilla, laumilla. Ia 5.000 lehenengo astean, Reporte de los juegos. Avión y simulación es una buena combinación, motor parece ser muy importante. Bai, logikoa da. Investigar tutoriales del juego. Hori garrantzitsua, marmilla. Igarren astean da marmilla. Ikusteko nora nabaritzen den kritika, Osea, itxelakoa da. 15.000. Eta genero bat, a ver, investigar genero berria. Mascota virtual, historia alternativa. Okurretzen zait zeo zer. Historia alternativa, primera. Eta crear nuevo juego. Iron Sky Invasion. Zombie espazialak, basikoki. Historia alternativa. Akzioa. Eta pezera, naizena ez pezera, ez dute inoiz traizionatuko. Argi izan dezazuen. Igual multiplataforma egiten dudanean. Hostia, ez dago batere txarto. Estudios recientes sugieren que la creación dará lugar al mercado de los juegos especializados pagados. Sus juegos, grupos específicos, nueva investigación público objetivo. Hori da, utatzeko ze publikoari no olvides que los motores de juegos bai badakit. Horrekin enfokatuko dugu publiko batentzako espezifikoki. Zera, investigazio horrekin edo ideia horiekin jokoaren arabera, guk zurazki sortuko ditugun guztiak izango dira publiko guztientzat, beraz, printzipioz bueno, guztientzakoa jarriko dugu, baina bueno, ikusiko da hemendik aurrera. Amairu, bueno, teknologia ona lortu dugu hemen, 14, 15, hostia. Arezio zer lortzen duen. Ez, bota, jude. Maituko dugu, 13, 15. Eta jokoa jaurti. Eta jokoaren kritikak. Hostia. 8 bat, ez dago bat ere txarto. 8 bat, bueno, hau va a ser zambombazo de los buenos, 7. Eta 8, bueno, zambombazo ona izango da hau, Ganar reporte del juego, 7 como en tamau, hostia. 1000, 2000, 1000, 2000, 5000, 6000, 6000, 6000, 1000. Historia alternativa es una combinación muy buena, porque parece ser muy importante. Hondo. Hoy Vena confirma los rumores acerca de su nueva consola de anuncio Master V. Under Edition 6.
investigar. Hau, publiko objetibo, eta hasi. Momentuz ez nahi sentatuko motore grafiko batetan egitea, bueno, ez daukalako gauza askorik, eta 5.000, bueno. Errekorra gaude lehertzen. Estoy haciendo un público objetivo, ondo. Crear nuevo juego, todos. Me gusta que diseñar tu tío. Mazmorra. Género. Rol. PC eta eraituko dugu. Kestungeon. Siguiente. Bai, eta hasiko gara hor. 29.000, iago eta marra eralduko gara. Salmentetan horrekin. 30.000, bueno. Laufan berri ditugu. Primeran, ostia, diseño 6. Ostia. Peskat gaitzuko dugu, hor. 30.000, lareun salmenta. Eta kantitate polita egin gaitu irabaztea joko hau. Eta gora, eta okei. Pipa, 11, 12, bueno. Horra doa dena gora. Bujak kenduko ditugu, garrantzitsuena da bujak alik eta gehien kentzea alden neurrian. Eta 17, 11. Honetan ez, baina honetan grafikoki bai. Ez dago txarto. Jaurtiko dugu, edo botako dugu merkatura. Ego más crítica es el juego. Sí, bueno, ez dago txarto. Bost, bueno. Sí, ez dago txarto. Bost, ez dago txarto, bost tardi. Generar reporte del juego, seleccionar. La humilla, 6.000, reporte del juego, diseño del mundo parece muy importante, coincidencia, plataforma, género, error, buenas, coincidencia, plataforma, audiencia, hondo, coincide tema, audiencia, hondo, hori hona da dena. Eta ateratzen da, bueno, en fin. Investigar, nuevo tema. Misterio, es que ez dakit. Agatha Christie edo Sherlock Holmesen jokoa edo, porque gehiago, cago en la leche. Zeite horren gehiago kurritzen asmatzeko. Vale, eta orain. Investigar, nuevo tema. Historia. Bueno. Call of Duty. Mercedes. Edo Europa Universalis. Edo biak, zergatik ez. Biak ideia onak dira. Eta, kera nuevo juego, dituko dugu Call of Duty. Historia. Acción. PC. Siguiente, comenzar desarrollo. Eta horra doa Call of Duty, lehenengo Call of Dutya. Hainbat daudenez, pues ya. Por cierto, txeiten egin nahi nuen jokoaren zuzenean benetan hori Governor of Poker da pokerreko joko bat zurazki enpresa minijuegozen askotan ikusi duzue Yoda Games. Minijuegozen oso tipikoa zan Yoda Gameseko jokoa. Eta, bueno, minijuegozen basoen jokonen demoa ziurazki bat baino gehiago jolastu duzuenok. Eta helburua da Texaseko etxe guztiak erostea pokerrean arituz, basikoki. Orduan, joan behar zara Texas osoan zehar, jolasten eta dirua irabazten. Etxeak erosteko eta holan juegos casuales. Hori gustatzen zait. Eta euran era horretatla Texaseko nagusia ez du debekatuko pokerra jolastea hori Texasen. Eta itxen godugu hor. Ez doa txartu, ondo goaz, egin da eta marfan, ondo goaz. Ja, batarako dugu.
Crítica del juego, ha llegado las primeras críticas de Call of Duty. Sei, ez dago txarto. Sei, ez dago bate txarto. Bost, bueno. Eta bost, tiene sus momentos. Bosten nao. Ez dago, ez ondo ez txarto, ez leguli. General report, bost koma bost. Ondo. Ez ditu salmenta asko egingo, baina ondo. Bost mila sortxireun lehenengo astean. Bigarra era la marmilla. Historiación, combinación adecuada, jugabilidad parece ser muy importante. Vale. Investigar. Juegos casuales. Eta investigatuko dugu. ¡Oh! Hoy ni invento Game Boy ya. Hostia. Baina, ojito Game Boyarekin, Ojito. Nikolanit daukator hor gordeta. Igual bero gaia jarriko du momentu baten zuen baimenarekin. Eta sortuko dut crear motor propio, dituko dugu Lehenekokoa. Gráfico video, historia lineal, guardar partida, tutoriales del juego, sonido mono. Egun da berrota barmila kostatuko zaiguna. Ordoa, investigatzen, pipa, lortuko duzu ere investigazio puntuak, motore grafikoak egiten dituzuen bitartean. Eta gero horiekin ja zuek konkretuko duzue joko bat egiterekoan zein motore grafiko nahi duzuen, eta holan motore grafiko horren aukerak izango dituzue jokoak egiterakoan. Horrek abantaiak emango dizkizuela, eta bar. Fijo gainera, fijo. Hogei puntu baino gutxiago, horret ditu joan puntu investigazio, ez du atxarto. Eta motor grafiko berria eginda. Vale, eta orain investigar nuevo tema. Zombiak, bueno, gari, postu, zombiak ditugula ia da. Kago en la leche, zombiak heldu dira. Eta geratzeko gainera. Zombiak heldu dira eta geratzeko. Kago en tal. Vale, eta orain crear nuevos juegos. H bat, Z bat. Todos los públicos. Escoger tema, zombies, género, akzioa, plataforma, PSA, motor, lehenengokoa. Urrengokoa, gráficos bide versión B, comenzar desarrollo. Cago en tal. Orain, flipatuko duzue. Ondo, historia lineal. Hori bai ikusten duzuenez, aukera bakoitza diru kosto bat dauka, extra, jokoa egiteaz aparte. Baina, klaro, ja, opzio guzti horiek izango dituzue, zue jokoetan. Horrek esan nahi du, bombazoa izango dala. Hor. Eta, zuen baimenarekin, conforme aumenta interés a los videojuegos, también crecen los lectores de las revistas especializadas. Estas publicadas ofrecen estupendas formas de comenzar sus próximos juegos. Ok. De investigación, marketing. Garrantzitsua, gero horrekin, gero, saltzen ari zarenean jokoa eta bar, propaganda egin ali izango duzu, eta salmentak igo argi eta garbi. Bueno, teknologian gaude arraudales, bueno, ia hoi, hostia, zer ritmo, Macarena, mazazpie meretzi, mazazpie hogei, mazazpie hogeita bat hogeita bi. Hor utxiko dugu, mazazpio eta bi, hostia. Ez lekorrak alde guztietatik, hori azidea bauza batzuk ja gora. Primera, lanzar juego. Investigación, escenas sencillas, editor de niveles. Punturatzen serie zergatik editor de niveles. Bai, investigatuko dugu. Eta kritika teltzen dira, eta bederatzi, buah, ze ondo hasi den hau. Sortzi. Hau dirudi amarrera doala. Bederatzi. Eta amar, hostia, bederatzi komedia. Hau salduko da, txurroak balira bezala. Cuando tengas más de 1 millón, bai, heltzen garenean milioi batera ja aldatuko dugu. Sortuko dugu, aldatuko gara tokiz.
Hostia, tu, eta mila aste batetan, meko aguen, ti. Eta zombizia gari, zombizien jokoa famatu egin dela. Lekor de ventas, berrogeta mila, eta 1.000 era igual ere helduko gara, kontuz. Mila. Hostia, ese ritmo macareno, sé suerte. Según los datos del mercado, el juego reciente publicado H1Z1 ha sido un éxito inesperado entre los jugadores. La diseñadora Euskal Herria Industries es más bien nueva en la industria de videojuegos, pero estamos impacientes por ver qué hará a continuación. En las 3 de su casa. Zombización, una combinación de sion y ver puede ser muy importante. Vale, investiga tú. Esta sencilla es un batengatic. Vampiros, hombres lobo y vampiros. Pues vida, porque gehiago ketxegatik, ikustagatik asertara. Nueva oficina, felicidades. Reputación da bastante capital, bai, aldatuko dugu tokiz, eta hemen ja hasiera izango gara langilea kontratatzen eta lakoak. Hemen ikusten duzuenez, langilea kontratatu ahal izango dugu, eta bar. Eta nahi zuen baimenarekin, mesedez, bide batez konprobatuko dut zelan doan zuzenekoa. Ondo doala ikusten dudanez, primeran, jauzierak ez, primeran, eta zuen baimenarekin berogaia jarriko dut nire etxea, beraz, segundu bat, txitzen ari naizela ja hemen, berogaia jarriko dut dela, bale? Orain ator, orain airte. Eta baimenarekin ere zuen zera amaituko dugu izatitzoa. Hemen ekarri dut, bale? Joia hau Game Boya, oda historiako denetariko Game Boya, hemen zaukan on-offeko botoia, bale? Hau horrendik funtzionatzen dau, pila gabe dago, hemen atzean dazka. Erabiltzen ditu pila normal, klasikoak, oran beti danik erabili diren botoiak, zera pilak, bale? Eta ikusten duzuenez, lau behar ditu, bale? Bat, hola, bi, hau zaila egitea ez, pentsa, hiru eta lau, bale? Gaztenok zaretenok, hau ziurazki ez duzu ezagutuko, baina neu bai, neu hau erabili dut
denbora oso luzean, Game Boy Color bat erosial izan arte esan dezakegu ez, suertez etxan ez zaite inoiz ezertaz falta, baina nik honetara eta Super Mario Bros. Eta hau, buah, ezin duzue imaginau, baina imaginau bez, imaginau bez! Hau da Game Boy bat, klasikoa, hemen sartzen ziren kartutxok, itxoin, hemen daukat, a ber, ez dut hemendik daukadala, espok jauna, hemendik daukadala Pokemon Plata, ez banabil txarto, bale? Pokemon Plata, bai, horrendik Pokemon Plata daukat, originala, bale? Ez dakit nabarituko zaion, bai, nabaritzen zaio horrendik, bai guztien baduzue, ez dakit nabarituko den, nola baiteko erreflejutxo bat dauka hor, ez pegatinarena, baizik kartutxoa bera, eta orduan egiten zana, garai hauetan, bale? Hau zen jokoa, bale? Eta gaur egun, hau, mugikor batetan eraman dezakezu emulatzaile batekin, zuek ideia bat egiteko, eta hau zen, la hostia zen hau. Bau, garai batetan, bale? Hor ikusten duzu tokia, bale? Sartzen zitzaion, eta ben sartuta, botoia piztu. Hau pizten zan, argitxo hau pizten zan, eta pantalla txuri beltzen, gutxi gora bera. Vale, Pokemon Plata ya da Game Boy Coloren txako, ya pizkat kolorea dauka, eta kolore, kolore gama pizka bat. Eta kabroia ez bada engantzatzen, eta atera nahi badu. Noiz baiten, jarraitu izango dugu zuzenarekin. Me cago en tal. Off. Orain kontatu nahi zen gozo batetaz. Honen jartzen duzunan nolabaiteko engantze bat dauka. Gusten, honean jartzen dugunean, hor pestainita bat mugitzen zaio eta orduan hori atankatu egiten du jokoa ez jausteko. Ondo pentsatzen zuten. Eta bau zen, hemen hasi ziren Game Boyak. Gero Color, Advance, SP, SP Gozo Edition, eta... En fin, historia guzti horiek, DS, DS Plus, 3DS, eta hori galdu dute kontua, baina jakin dezazue, historia guzti hori honetan hasi zala. Hau, historia da, bideojokoen historia, jakin dezazuen. Eta hau ere, Pokemon Plata, Pokemon Amarillo, Rojo, Azul, vale? Plata, Oro, eta gero ja galdu nuen pista. Plata ja da nire generazioko Pokemona, eta gero ja galdu nion pista. Heldu nintzen pizka bat Rojo Fuego eta Berde Hojara, baina gero ja hortik ja pista galdu nion Pokemonei ere. Ikagoen laretxe. Ama behin baino gehiagotan kontatu dit. Ezenekien hitz egiten, baina Pokemonen izen guztiak kabroialakoa zenekizkien. Ez galdetu nola, baina zenekizkien. Eta hau zen, ja hemen gaudelarik, ja zuzenarekin gelditu, eta hau zen, antxinean, bale, kartutxoak eramateko, bale, klar, orzuko holan eramatea, kartutxoa kaskatu egite zen. Por cierto, barkatu, jarretu baino lehen. Antxinean, hau ez unen ondo kargatzen, gauzak, tailer batera eraman beharrean, oso errezko puntu egiten ziren. Holan soplau, bai hemen, bai konsolan, engantzatu eta gauza joaten zen primeran, baina betidanik, kartutxoekin betidanik. Eta esaten erintzen da, hau zen antxinean saltzen ziren kutsa batzuk, bale, dago pizka bat, en fin. Pizkat kaskata dago, hau, pobre. Baina, bueno. Eta enzuk saltzen zenuen kartutxoa zokan posizioa, bale, saltzen zenuen eta itxi eta babestuta hasi joan hemen jokoa, dela interferie. Egia esan, honi esker Pokemon Plata behar bada... 6 urteetan salbatu da kotxean. Behin topatu nahi eta esan nuen, ostia, Pokemon Plata, etxera. Hau joia, hau kostatu zitzaion eroetari uste dut 20.000 peseta ez dut kostatu zitzaion eroetari. Gaur egun ez deko zu Pokemon bat 20.000 pesetetatik, pero ni por el forro del hortelano, pero ni por el forro. Baina, bueno, kriston txapada eman nion garai horretan aitari joko hau erosteko, jakin dezazuen, eta zen kriston kutsa bat, bale? Igual, kutsa igual zen nire kartera bezalako tamainokoa, bale? Horregako kutsa bat hori eramateko.
kartutxoa, Osea, sekarren kartutxoa bakarrik, ez plastikozko kutxa, nahi bat zenuen, aparte erosi behar zenuen, ekartzen zuen bakarrik jokoa bera. Osea, beti, osea, kriston kutxa bat, mierda horretarako, eta tu... ¿Pero qué me estás contando con esta caja de 3 pares de siglos? Baina, bueno, en fin, esponja una jarriko diogu bere tokian. Hemen, aurrez aurre begiratzen. Hor ondo zauz lagun. Hago lan. Eta, jarretuko dugu zuzenekoarekin. Kagoen tal, a ver. Vale, milioi bat eta piku. A ver, entrenar, claro, entrenatu behar dugu, administración personal, tal. Eta horrekin ja, entrenatzen azten gara gure pertsonaiari, eta horrekin hasi izango da gara, zera. Jendea kontatatzen, me cago en tal. Milioi bat 200.000 salmentetan, kontuz, osea, historia zurrengoko hain dugu rentxertan lagunok. Me ha dicho algo historia. Vale, bien hecho, has completado exitosamente tu curso de gerencia y ahora eres capaz de contratar tu primer empleado. Para empezar, cierra este mensaje y luego, bueno, bai. Entendió hemen, hautatzen dugu zer, eta adibidez, algoritmos complejos, gastatuko gara 50.000 eta bilatuko du postua. Investigar. Ezin dugu. Vale. Hartzen den hor kontratatu dugunak, eta dekogu hau 10.000 hilero, gero hau haiek ere nivelak igotzen doazte, eta gero eta gehiago ordaindu, claro. Eta hau. Vale, hau nahiago dut, eta preso berbera gainera kontratatuko dugu. No investigación, juegos medianos. Ondo eruditzen zait. Entrenar, curso de bienvenida. Eta ya, porrak eta danak eman alditugu. Osea, dago de todo, epa. Joku berri... bueno, etxarango dugu ya preste gotera. Noticias, dentro de 12 meses la G64 se retira del mercado. A2. Hau prestatzen dago, eta primeran. Badago barruan. Orduan, orain sortuko dugu joko berria, ertainekoa. Historia, estrategia, plataforma PC-a. Bueno, hori da hau, jakin dezazuen Game League, Game Boy, de toda la vida. Joko izango da Hearts of Iron. Eta motorea gure lehenengokoa. Gero ja pizkat gehiago ditugunean gauza gehiago, eta bar, ja igual irudimentziotara altzen garenean, ziurazki motore berri egingo dugula. A2. Radoa, dirua, osea, ordazte, orain teorian hau ere lan egiten du. A2. Txizaz ez eta A2. Jo, hasi da nabaritzen ja bero gailua, hostia. Zan eukan. Nor, okei. Gero, lagiak banatu aldira lan ezberdinetara eta lakoak fokus edo hobeto lan egiteko pertsonaiak. Eta lan guztia ja, zugan, justo hor zugan gainean ez jausteko. Kogetlo jo no soportara. Pues vale. PC-a da urtetan zehar irauten duen gauza bakarra, jakin dezazuen. Beste guztia aldatzen doa, pikutara doa, eta olakoak, baina PC-a ez inoiz, 21, 22, ondo. Ondo. Motore jobilidad eta guzti hori gora doa, eta jortiko du jokoa. Mejor experiencia de usuario de los mejorados mundo abierto. Mundo abierto asko gustatzen zaite, ideia hori. La crítica. Archer dio kritika. Hostia, bederatzi bat. Bueno, bombazo bat dator, Kontuz, bederatzi bat. Bederatzi. Eta sortzi. Bueno, ez dago txarto, ez dago batere bat txarto,
Eta zuk investigatu mundo abierto, o sea, de ya. Bombazo a dator, kontuz. 20.000, bueno, ez dago txarto. A ver, historia y estrategia, una combinación muy buena. Inteligencia artificial va a ser muy importante para este tipo. Y coincide plataforma, género, estrategia, PC, muy buena. Boundary Site, investigar. Mejora la experiencia de usuario. Bye bye. Mundo abierto, amaituta. Primera. Perro goimilla, goas. Orsalmente tan, hondo. Rogenta marmilla. Crear nuevo juego. Escoger tema. Mazmorra. Rol. PC. Lengokoa. Ez dugu, claro, ez dugu sartuko, claro. Hau, itxenon behar dugu, motore grafiko berria egiteko, zera, mundu irekia sartziko, beraz, tartean nengo dugu akziozko joko bat, eta dituko dugu Star Trek, secuela. Orca, sono, secuela. Sequel. Ba, bueno, aurrera eta hasiko gara investigazioa. Berrogeta marmilla. Ondo. Eta 5.000 osea, saldu, kopia salduta. Eta 8.000. Gero bajaitxiko ditugu, bale. Bajaitxituko ditugu. Lasai. Fiko garrantzi gehiagoa dute, zuen ustez, aurrera. Iaia 60.000 kopia salduta. Ok. Jeltzen den 60.000 kopietara, bai, heldu da justo 60.000 kopietara. Ez dago txarto. Eta 2.000 fan ditugu ja da. Además, me cago en la leche. Suerte zaretera superempresa bat, oraindik. Baina, bueno. Hor, finito. Amasei eta goeta lau, primeran. Teknologian gaude kaina emoten, Espentsa. Lanzar juego. Eta ea zer dion kritika honetaz orain. Zortzi, bueno, ez dago txarto, azkan alde honetan. Erritmo nadara magu, zazpi. Bederatzi, bueno, zortzi batetan gaude. Bederatzi, bueno. Agarritzen dago, beste bombazo hona dator oraintxe bertan. El reporte del juego, eta ja zer komentatzen digun. 19.000, bueno. 19.000 lehenengo astean ez dago bat ere txartu. Monta parece ser muy importante para este tipo de juegos. Ondo egitzen zait hori izatea garrantzitsuena. Diálogos mejorados, argita garbi. Erratu naiz, baina, bueno, inber nuena zen... genero berriak. Bestela atlankatuta geratuko naiz eta hor kaka. Kaka. Vale. Dialogoak hobetu ditugu. Eta, crear nuevo juego. Suertes. Estrategia. PC. Making history. History. Urrengokoa. Horazten gara sortzen. Normalan ez eizkizu, hemen bi joko akumulatuko, baina, bueno, gerta daiteke, jakin dezazuen, gerta daiteke eta ez da ezer gertatzen. Osea, bi joko aldi berean sartzen eta pisto. La oasis pa tu madre. A ver, ordua, zerandua, ideia bombardeak eta hori. Primeran, dialogo garrantzitzak dira, erazio gaitugu. Ok. Maravilla sartuta, bueno, ez dago txarto, non da eta 3.000 diru generatu digu jugo hori.
Ondo, hau garrantzitsua dabe, beraz gora, eta okei. Amabost, amasei, amazortzi... Meretzi amazazpi. Ez dago estartu ez ondo iruditzen zait. Meretzi. Meretzi. Ondo. Ez du errekorra apurtzen, baina, bueno, badoa. Oasi izatea da... Merkatura. Bueno, sortzi. Zazpi. Eta zazpi, bueno, notaz ez dago txarto, bez, o sea, ez ondo ez txarto hor, kilikoro. Enan reportar el juego, seleccionar. Hogei mila, ia. Eta zi mila. Reportar el juego, diseño de mundo, es muy importante, conciencia, tema, audiencia, ondo. Hori garrantzitsua da. A ver, investigar G, esa nuevo tema. Gobierno, yo presidente ingo dugu argita barro, jakente esazuen. Eta... Komedia, a tomar por las flies. Ea zer investigatzen duzu, zer ateratzen duzuen garbi guzti honetaz. Kagoen tal. Mezu enkriptatuak ez, mesedez. Ez egoetu dut. Ditudara ia da. Gero trampak egiten dut eta diruak endu normalean. Beraz ez dizkizu eta inondik inora errekomendatzea eta garu. Opor batzuk behar ditu eta nube behar dudana da neure hobea ikutzen pizka bat. Neken abilta. Bueno, ez dago txarto. Ez dago batere txarto. Horretzen da. Tuko dugu... Tema de juego. Bai, bilatuko dugu ja beste langiletxo bat. Eta zazpio bat mila etero. Hau. Bienvenida logro bat. Entrenar. Curso de bienvenida. Iruditzen zait. Egia santa. Guztizkoa izan behar da. Hemen. Crear juego. Coger tema. Gobierno. Simulación. Yo presidente. Epa. Urrengokoa. Eta urrengokoa. Mila, milioi bat berreun mila. Hor. Saldo, bueno, saldo. Así hor, J Fuego. Contrato laborar. Anda, bueno, ondo, jendea kontratuak eskaintzea ondo dago. Beti danik. Eta esan nahi du, dirua zaizula faltako eta zure familia ez dela goze zilko. Mabizei. Amairu sortzi, amalau, amaost, amazazpi. Hogeta bi, amazortzi. Justo, Txutan, justo adana markatzen dago. Opa, puk bat, eta hor, solventatuko dugu, eta nik burua josten hasi zait, egia esan da. Hor, ea kritikak zer komentatzen duten. Hostia! Benetan, madre mia, ia marra lortzen dugu hor. Sortzi.
bederatzi. Eta zortzi tartean geratuko da jokoa. Reporte eta gogoran, nada, pizkanaka. Eta berriz. Horrela ematen dana, eta jokoak ateratzen, dirua batzen, eta... Gobierno y simulación, una combinación diseño de nivel parece muy importante. Ondo egitzen zait. Jaia 50.000 laugarren astean. Eta nik uste pixkat hemen utziko dudala burua josten ari zei, gainera dalkat azterketa bat egunero aste honetan, beraz. Gutxi gora bera ordua dara magu ez pentsa, osea... Ordu bat eta gota 7 segundo esaten dit YouTubek. Zait... Txartu iruditzen. Hemen utziko dugu nik josten ari naiz. Barkatuko dira baina eske nik nekien nago, nagaritzen zait. Nagaritzen zait nagolako pizkat erdi burua jausten eta... Zera, bostezoak atatzen nahi zaizkit eta bolan egoteko pizkat, zuzeneko bat egin dugu, pizkat jokoa igozi duzue, indi bat da, eta gustoko duzue benetan jokoa erosi, jokoa merezi du, berezeki lehenengo aldiz irikitzen duzunean, heltzen zaizun mezu bat joko barruan, bale? Baina ez da zaizuena, super polita, eta jakiten baduzue erosi ezazue, asko gustatuko zaizuelako jokoa, eta esterik gabe, hau da gaurko saioa. Espero dut gustuko izan duzu eta besterik gabe gustuko izan duzu, eta ikusiko gara datorren astean zuzenekoren bat oraindik bizirik banago. Beraz, gustuko duzu izan duzu eta horrengo arte lagunok agur.